bat bezala, ez esatzen. Hiltzaile bat bezala hemen naramate, bi eskuak loturik mundutik aparte. Errurik ez dudala azaldu nahi nuke, egia nahi durantzat eman dut merke. Egia esan eta zigorrez erantzun, gure bizkar moretan diteke irakur. Egia utzi eta obetera munduak esandako 8.000 gezur. Nola nahi dela ere eginik ez utzi, nahi zigorrez laztandu zure